Yufi podcasta, Iban Garzia eta Maite Azpiazu. ¡Yufi! ¡Iepa, cuadrilla! Bueno. ¡Yufi! Ba, Yufi etorri gea. Yufi, beti. Gaur gaine daukat ez torrixe de maravilla, Ez torrixe dauket de maravilla. Eta nik ezango gauze bat, ikusten dute ze guapo torren ezen gaur. Da, ni. Hau ikusten nahi bazeate, nahet momentu enten, dano, pantalla behitzie, eta ikustie, ze guapo. Gaina nik jarriko dut antiku, pantalla nik neu nere buru ikusteko. Ja. Bai. Kolor politia, alegrantzise, felicidadie, hola, Eske- pele, pikanti, mateo honek, Pikatzu pilo bat, Goxue. porque gaina tiratetan etorri naiz. Bai. Baina, Pikauki. bueno, politia da, sesi. Bai. Euskal Herrixen falta zakulako pixken ikusten ustetola glamour hori. Bai. Azikue gea, eta nik gaur ezan, eta hemen Yufin gea arresgatzaileek. que Gustatzaku arriskatzie. Eta nik pixket oiarra matet bai, no te parece? Jendi iluni biltzak alin. Ai, gu ez. Gazte dukarentan, txamarra fosforito ikuin de jendean iluni. Gaina negu da, eta jende, Bai. ni ez. Nik ez, Ez. nik beti argitasunekin. Bai. Beti. Badakizu argitasun eri zerrek emateiten bihotzien da gorputzien da, sobre todo hemen buruen, Zenek. viajatzia. Bai, hori jo, eski gaine viaje organizatzie, nik uste da laubio bertan eoti baino. Nik uste da, Menu otiken Bai. organizatzik ezu pensamiento Hombre. xedanak, hotelak eta tratamentu, Iban. Abioiek eta trenak eta ofertak Ze eta. maleta eman Bueno, da. bakaur itzeko dugu horrei buruz. Eta gaurko gonbidatue bastante... Viajatzaile da, Viajatzaile, Bastante viajautekue da. Ai, asko. Zango leheni, txurruka. Bai, ez, egoitz txurruka. Bai, txurruka. Txurruka ez. Egoitz txurruka. Eukiko dugu horramen eta galdeai, galdezuko eskou movida danak. Ez que niko txurruka da hori. Tipo, majue, zema balixo du. Asko. Así zan tontamente eta noaino aiatzen nahi dan. Bai. Madre mía. Gero galdetuko show. Oh, Baina momentuz izen behar dugu, viajien eta bideien Jo, inguruen. bai, maravilla, Ara gainera dela gutxi uste viaje batea juntala, Ondela gutxi, Uste da egunero. gutxi, Beti Are, da bera, viajatzen. Bederra. Zein izen da ama, zure biziko viajeik, hola, importantena esango zenuke. Importantea Porque ni- zu tampoco eres muy viajada. Ni, oin geixo, leheno, ni viaje de Nerekin. novios. Zurekin asko, zurekin asko. Porque claro, zure viaje Bai. de novio esan doak no hay zentza, porque jende gaur egun jutea a Nueva York, Bai. a Canadá, Ja, horrible, a Egipto, Aki bantxe pobrezan da, tristezan da, urrutite, batzuk izki pasatze be gainera, azarre. Bai. Zu noagun zinen zure viaje de novio zen. Nixo tenijo nintzen zazpion Tenerifea, Playa las Américas, eta zazpion Lanzarotea. Eta ze pozik. Kostate gize, bueno, nire baina poso 21 de marzo, el día que empezaba la primavera, de berrixen. Betxu. Bueno, morena, torren ditzen, eta jandi guztua. Ya está, Bai. guztua. Ondera gutxi ginen, Lanzarote? Ederra, Ah. zalantzora ederra da, Me Bai. encantó, ederra. Guztua bazen honi 21 de marzo, nire gizonakin, ya está, zazpi. Nere viaje, hola, esango nuke potentie izen zan, viaje de fin de curso, Maltakue. Hori da. Hori Bai. izen zan niretzako Italire ginen, imagina un italiano danakinan. Eixe, Italia ongina urten ongeagu, Zerdina. Bai. Ez da Zerdina. Eta gero ginen, Malta, karo, juerga, eskolako launekin, beste zea toki baten inglesez izekien, bueno, Ni viaje de fin de curso konditzen institutun, bai? mesei urtekin emezortzi ezagizizetean, Parisia iban. Bai. Ostra, neure nintzen alperri galtzen, Paris, autobusi jungin. Oso polikia da Paris. Autobus, nik recuerdo zona geldu zuten Parisena. Nik, Ni recuerdo. dakit, Oin estropeaute do. bai, Netza bai. Paris. Netza lehenotiken ona estropeaute do. Nere Bai. deporatiken emeretzi urtetik juntean nitzenetik, ona estropeaute do. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, ez. Baita, nik ere, fri, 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 fri. Bai, politika kantu, Iban. Nik mundun, nire bizitzen, konsegitzaile bat, egunon baten, nobixo bat, Bai. bakit lehenengo viajia ingotena pertsona horrekin Parisia izango. Bueno, arek dauke, ez dakiz izan. No, la ciudad del amor, Ba, esatea. ara esate baino... Pues nik nire lehenengo viajia ingot Parisea. Ni junitzen... Así que bat Parisena bali maujun, Bai. pues nire nobixo Pero baina izen. no bizu zenberdu con amor, Iban. Bestela ezin dezu, junara sin amor. no. Bestela, sin amor es con Parisea, por favor. Por Ni interés kaka. ez. Ez, con amor de verdad, Parisea idat benetan. Gero batxe hoteletan esan behar dugu, hoteletan, beti, itxegea hoteletakun lagunek. Gu beti, Beti, bai. Rezepzioakuk, gaina azken aldi xen antzeman nik antzeman dut tendentzi bat. Zeten, zi. Gu azaltze ganien, eta zartze ganien, Dalaklakia. bai, zartze ganien hoteleta, Bai. ja jendiek badaki gure troku ezin da.
Ja, emati ez da pixketez, plaixe jateko eta pixket aperitibu eta hola. Claro, ja, Claro. ez dautze gaitu be. Famoso gea. Ja, ez daukeu... Ja, eskuzai. eskrupuloi total. Ez daukeu. Eske total. Guk emate deu beti zein da gure truko bufetetan ama kontaizu. Eta perra onena amati taper txiki bat eman, Claro. eta hartu eta ra, eta jazta. Eta jazta. Ez kurioso, Baina ja guri... eta pau, eta jazta. Behin erregalau intzigumen afai bat inkluso. Bai, hori jatik la propagandi ez dakiziko kontu bikiaten Ingeru iban. nahi zentzan. Osea, Pilau zigumen gozaixen taper batekin jateko hartzen. Ze, Bai, claro, ba. zu gozaixo hor pagau indezu. bai ba, Hor esatetena da. sobra gota Ze, berrin, platerin sobra Efectivamente. dutenik eman, hartu taperra, eta platano bat, eta kibu bat, eta Instagramea iso nun. Bai, TikTokean. hori da, eta claro, Eta, claro, hotela famoso intzan. hotela famoso intzan. Ahí está, Eta marketing, hoteleko danan eri marketing. idatzi ziben Instagramea, oie, que te hemos visto... Urrengo unin gozaixen, que neuzkin igual amaboz kamarero guri beire. gai bat, nintzen entratzen, ni Ni bai. ni ez. Hombre, tana guri beire zeuden. Ni, De reojo. Ni ikuten hau, behitzen, que nos miren dau. Que nos Ni idea. miren. Apagau indeu. Ni idea. Inkluso batzuten tenedorak eta kutsilugutara hartuteko gea. Hombre, jogurre jateko eta eroskek itxik erositeko jogurre eta kutsarei hartu, baina gero nik azken okun laik ikudanak, Gezurre. Berze kajoila zikut. Zenbat kutsarilla okote gure etxin ez diena guri. Gure kizunak izan teu. Nik izan kajoietan, zenbat tenedore celebra dauren. Hau nengo tenedore. Beti, gure etxin kubierto danetatik eniguz. Zet, bali bau da, amaboz tenedore, amaboz tenedore xetatik. Modelo diferenti. Amairu, Modelo kanpoko diferenti. die. Eta ze, total, tan tenedore estiliko jen. Bueno, Recuerdo guai, Iban. bai, Recuerdo. albornozak bezala, Recuerdo. zapatillak, Aizu, txampu, baina kozetun gehan, nik Iban, bikizu salmoia eta karrietan. bai, Ostras, mundiala, Iban. ez dugu zango zu supermerkau dan ez dugu belako patzen. Baino, eharra salmoie. Gero, azinoko galerien goizut, Iban, hondekin kris. en cada puerto un amor. En cada puerto en amor. Zu bidaiatzen maite bendu ze inoiz. Ni ez, goetik nahi bizikon junaiz. Hombre, ni bakazio eta guten izen zalaurera belaunekin. Ah, gu, Guten izen zalaure, zen izena, zalaure. nik uste Euskaldunen destino favoritutako bat zalau iz. Zalau izaten ditzen. Kuadrilla bat hartu ginen apartamento batin, 15 pertsona, hiru kartotan, da, bueno, ontsi egon. Eta nik, esango Otope. nuke gaina inkluso, salauko hotel danak ezatzu ekeula. Habe, zein da hon Euskal Herrixen, Bai, salauko hotel danak ezatzu ekeuna. Izik gaine barru gainerik ikusi dana. Bat, hartzegen duen hotel bat, gogotu ginen beste hotela konparatzen, obio zauden oez, gabero, dedikatze ginen, Hotelak ikustea, behitzen. hombre. Hotelak ikustea. Za- Afalutekun, hotel dara beire. Hotel lan eta, Politioz, hotel eta sartzia libre da. libre zartze ginen. Orduan guk itxe genuen azan, hartu hotel bat, baino, Gabi, gure hotelin kendute beste hotel danen agute ginen. bai. Ara nolako ezan, Bai. pasilluk, Bai. piztinien, Hotel baten ez balde mazo, nire hotelin piztina ederra, bestea, hotel nintzen beste baten piztina. beste piztina. Toda junde, hola, buenas, Taquillo. sí, buen tiempo, Bai, Sí, hor importanti da seguridadia erakustie. Zu sartu, munduko seguridadea ya danaki. está, hola. Hola. Kotxe kapotakin, kotxe zilekin, nagorekin, a la otra piscina. Sí, habitación 387. Ahí estamos. Camillo. Bueno, Bai. bai. Saleu famoso ginen guri. Eso ya. Bai, saleu, ez que derra zen, mal, jonbertu maten saleu bre, Iban. Bai. Berdeu. Hola, izitea ba. Hotel Ambril da. California Bai, Palace. hori Gure da, derra. favoritue. 4 estrellas, gu ez gea... 4 estrellas, ya, Bueno. es que ya, 3 estrellatik ya, antzemanik ja, Irukoara jundak askota jute. Bai, baino, laukoa ja derra da, Bai, bosteku balimare inkluso, Bai, baino... bosteku ne baino ez jun, Iban. Bueno, Ez dira jun. junotea txurru inoiz bostizerako hotel batea. Txurru, ez da gehiago zuzen nibeletan ibiltzean? Le pega Ez da, muchísimo. mundue? Bai. Nik ez da pentsatzen berriz haren nivel altuko Beti zen danik. izen da pixket batxe, Kapritxosue? ez erakuste hori. Bai? Bueno, engaletuko sobe horri. Ba, hori da, hori da. Celebritestekin. Celebritest! Amintxe gaude. Ze, amin txurro da gurekin. Por fin, ya está, conseguido. Halo bero bat txurruntza! ¿Qué pasa, pareja? Hola, familia, Qué somos vos. maravilla. Moreno dao, Bai, oso guapo zaude txurru esan Bai. behar daukeu. Bai, mira, guzti xerani, eta bakizue. La J Fuego. Euskal Herrian... Sadakitzu? Zemat kapa makillaje momentu honetan zure gorputzien? Bai, gitxi, bueno, ba, zozer, baina bestela, badakizu ze morenu da? Canariaseko morenu du. Anda. Ah. Ze, justu betu gaina, haue botorrizako asuntue, ze gaur egeitzeken viajiatik, txorro. Viajatik, bai. Ai, ba, baina ze, Euskal Herri mailan o nazioarteko mailan o orokorrien? Ba, nazioarteko mailan, ze guk ja esan deu, zuk gure ustezea muy viajao. Viajatzaile, eh? ¿En qué sentido? Ze sentzutan baina, tarretan igual, orokorrien, no?
Bai, en todos los sentidos, en todos los sentidos. Zu, karo, hor ondartzak eta ongoie, zu zertzea más de ondartzas nudistas, eo traje bainoekin. Ba, eixe ba, neuk playan asko gutenaz, baina eixetanetan normaletan, oikoak diazenak, baina gustoko jaten eguren bat itxie. Eixe, Ez ez inoiz probau? Ez, striptease. saturaran inguren baten badagoala, baina jungo Bai. nahi pendiente dakat. Ba, baina hemen ez, karo, hemen Euskal Herrixen ez txurru, porque zu oso ezagunezea, y claro, de repente azaltzaileman norbait que te conozca, zein goza nuke. Baina, claro, bera pelotetan egongo zan, quiero decir. Hori da, nudista da. Orduen eukan hasi, ez dakat, nik hortarako oso naturala naze, bai. Zake, bueno. Ya pasatzen ez erre. Pregúntale algo. Ez dakiz ez da moreno zaudela guapísimo. Guk egon berdu viajatzea, Iban Dani, Belaxe, Por Canarias alde horta. Beraz, Kanarietara, eta Kanariasen dagoen roiue, oza, Tailandian da tope-topien, edarto ibiltzen gazbertame bai. Nintzanien. Baina Kanariasen, increíble. Oza, dakate hor, 23 graduko meditxe bai, eta etanak zoratute dauz. Playa, eta hor bai nudistak egon ziazela. Mazpalomas guren horre egoadien. Maspalomas, egon da gaude gu Maspalomas Bai, Iban. hor nudistak. Ni nudista nehitzat tirit, Hemen dauztu. nudista no me va. No te No me va. va, no. Ni naixo de tola un poco, Maite, un poco tapadito. Zabardine, Maite, bizitza honetan danetik probida. Eta hon joan zeu bekarreixo esaz probantzeko. Osea, Gure bai, bueno. Dede gauzin palabras, Maite. Zesateko dakazu, a ver. Aurreko batean esan genuen ETV-ko kotilioei buruz hitz egingo genuela. Denboraldia maitu horretik. Momentua da. Flipatu asko dago. Flipatu asko aldo. Niku flipatuta dago neure. Galderi, zelerria. Bai, ETV-en, zuk zezu, en plan, subidito asko daula, onola die ETV-ko pasilluek azken aldi hontan. Flipatu asko. Batzu etortzen akiren egizio esan nek bakarrik, ba ikustu zean, joteieria, Iaski Serrano, eta listo. Baina, eta nereakin batera, nere aliasekin, logikamente, baina geu, etorri lanean eta kanpora. Eta Euskal Herri mailan nik uste ezautu ditzuenak oso ondo. Ez dakat, gai, vamos. Betxu, nik gauz bat gaiz aldatzen bizket, oin ezan ezula ligiek eta asuntue, nik behin ETV-ko Miramoneko egoitzako komun baten, astelen baten, aurkitu nun kondoi bat. Bueno, Bai, ibiliteko usau, ibilite. Ba, entzun, zozen konta honen aurreko baten nereak konta goztan, nereak hemen urte asko balia, hemen urte asko dabil. Eta kontatzen dozta, baten konta goztan, Miramoneko pasilluetako komunetan, gauza asko pasau dia zela, eta ez bat bakarrik, eta hemen jokue bat dagoela, bai. Zuk, karo, kamerino bat daukezu. Kamerinue, bueno, bai. A ber, erakutzi kamerinue, a ber zer daukezun kamerinuen txurru. Cuidao. A ver si la liamos, Minimalista, Ez daukezu horrez erre eskutatzeko? Ez. Baina esan neike, hemen ingure beti zoze patatzen dela. Eta askotan, komunetan eta hor, jendie gustora ibiltzen da, bai. Jende asko isili egoten da, baina gero. Eta asteburutan, karo, jende gutxi biltzea asteburutan. Da Eta asteburutan, libre, aizu, pele, goxo. nik topau nunien astelen goizezan. Pues no me quiero imaginar jaiarratzaldien ze pasauzan komun hortan. Bueno, Neulen irratizan itxen nabalan, eta gaztean itxen nabanien neu asteburutan eguan. Orduan asteburutan nibioz eguan. Hor, ekartikotan, baten bat igual bisitan edo, eta hor, seguro jokua inda biela, Euskal Irratiko ala gazteako gaztiek, seguramente. Aizuzuk eukizten duzu beti oso ligoi itxurie, txurru. Asko ligatzezu, ultimamente? nabaldimo bai. Lehen eta baina, bintzat da, esaten bai, bueno. Modestia aparte. Bai, quiero decir, bueno, bai, azkenien, batzutan neu ligatzen dut eta beste batzutan neu ligatzen duztie, baina bai. Eta asko esaten, baina, telebistak eta komunikabideek eta laguntzen dabe ligatzen, supuesto, bai, azkenien abel, arpeixak hau bai, eta gehu juten gaz, eta hola negata, baina, por supuesto, laguntzen dau, baina gero azkenien lan pixkatzen. Claro, oza, zuri geixo ligatzezak uste, eo zu geixo ligatzezu? Neuri gustatzen jata jutie, Bai, hori da, zaharre. Sí. Ezkirik Eta izan. joko hori, ez decir, ez erresiriztxetie, piko pala pizkate eukitzie baita goti hortan, ez da?
Tú zertzea facilona? Yo voy de facilona, pero sí difícil. O sea, sí, yo entro muy fácil, la que pensase, esta es fácil. Ay, no. Ja, Ez- ni oso Nik erraza engaña baldima. bitet, engaña Bai, bitet. oso erraza baldima ni no me gusta. Ne gustatzen da baina zaila izetie. Ni zure Eta bezala nik zurru. erreza bada bastak misteriek, eta bueltan neska hori sentia, ala neuke pixator. Ba, bueno, ba, zozen. Zu sea, tú eres tímido, tú eres tímida, churro. Tú pantalliki, mikrofonokin hona da, baina gero motza da. Luego frente a frente es corto. Tú sí, tú y yo somos iguales. Neu aktrizoak atamen, telebista no, irratixan hau dana lakue, baina gero jendian aurre bai, arozik ez. Tú bai, baina Ibanek ez. Bueno, Tú eres timidillo como Agustín, bai, como mi pixkat marido. bai, gero lotzatixen naiz. Bai. Tanina, Azkeneko bi galdera, txurru. Izeni bota gabe EITB-ko aurpegi ezagunen batekin zerbait izan duzu. Ojo, cuidao. Bai. Me imagino. Vale, Me baina, karo, imagino. izeni bota gabe. Hombre, Inizialen bat, Esan aldotzut irratikuak eta telebistakuak. de todo, en Bixek. vale, irratikoak edo telebistakoak. Bixek. Bisek. Gure, Es que... Osea, amar urtetan imaginau. Osea, bi lustrotan dekada baten imaginau. Claro, azkenean lanian zauta jendiak eta hola. Ba bai, gaztean bai, nos echamos a la calle bai, esto no es normal bai. Pero sin amor, dana sin amor, está churro, sin amor. Sin amor, lo haces. Esto dana maitxasunak da, maite, dana maitxasunak. Bueno, baina gero no te dura. Hombre, chica, porque es una cosa oso Pasajera, azkarra. Bai, momentuen bai, baina bate batekin gero... Sentiu. Sentiu inabar, eta gero demora bat egonetan. Azkeneko galdera, Bai. hau beti jedeun, galdera hau, nun izen da txurru, Gauzer, toki raroena. bai, toki rarona eukidezuna erlazio sexuala. Sexuala. Ezaguna o ez ezaguna lekue? Bueno, Zu jakingo zu? arrarona, Raroena. arrarona. Ezaguna, leku askotan, baina horan jendeak ezagutzeko iguel, euskal jai batzutan, zarautzeko euskal jai batzutan, maleikoiko eskerraldian arroka batzuk egoten diez eta bakizu. Erra. Ba, hor egun sentizien. Karo, jende guztizia hortik bueltaka. Baina ez ginen izan pareja bakarra. Alboko arroka beste... Seguru. Bakoitza bereakin, hori bai. Bai. Ezkerraldien, itxasoa beire, ezkerraldien. Bai, osea, maleikoia eta itxasua hor badakat eskerraldeko. Ez decir, atxenetxe eta taberna eta jatutxea. Ba, horko arroka. Vale. Gezariako bidien. Bai, Ja. getairako bidien. Vale. Es que zarautzen toki asko daure Bai. emocionante, bai, toki Emocionantes. elegantik, Egin da salitriakin, ba, bueno, gero ureter sartu ginen, eta jazta. Eta gero Bai, fuera, bai. jarra txupinun, Ez decir, Osea, qué bonito. Oh, ze Bueno, polille, ze honekin polille. eta honekan txurru, eskerrik asko jufinoteatik, Hori gaina, da, tea azkeneko gonbidatue, denbora da ontakue. hori da. Los últimos serán los primeros. Bueno. privilegio esan da, eta hos kasko posten ator ikustie, eta guapo da elegante ikustie, eta Vale, jale. zuek Eta bai. zurire ikusten jugu oso guapo. Maravilloso, bai. Oso ondo ikezu txurru. Oso ondo Bai, ikezu. ni usatzen zat Bai. asko, Sí lo digo. Benetan esan dizut. Playera jute pasarie, zarautzera jun arroketara. Hor gauza. Venga. Hori da, frako Lo de. tenemos. Eskerrik asko txurru musu. Jaio. Agur. Bueno, solas al día, Ibanchi. Solas al día. Zein dator solas al día? Zein dator? Zutani. Zutan egia, ze solas al día, ze gai, a ver. Viajiak gabiltze. A tope gabiltze viajin. A tope. Digo, txika, podcast tope. derrixein deu da oinutik ez dakizu zerratik egean. Bai, baina, bueno, a ver, ze asunto. Ze asunto. Zer dako zu viaje pendiente bat dako zu. A ver, claro, ez. Beti galdera egin ditut. Oizuken galdera bat, a ber ze galdetzea Viaje pendiente bat dako iban, oi. Ni- Ataldi hontan, Nahi ze dut curriculum. Nueva York, ze curriculum. Curriculumez, viajina, curriculum viajero. Ni nahi dut Nueva Yorkea. Nahi titatzen bat ere. Ez? Zer, ciudadean, diosek eta, ni ez. Nerik konto horrekin. Ez. Eta noa juntzea, zein zen da zure bidaia ama urrutine juntzana. Urrutin izaten zuen, niten erife lantzaraut eta hori zera, gio zeat ibiza gunitzen, zera, algarbe. Hori lun da, Algarbe. ensat ibiza? Zeat ibiza, aitetxo zakon zeat ibiza bat, enpresa baten itxuzun lana komertzial, Niko izat lango ibiza. enpresie, zeat ibiza xestren horrekin,
Algarbean, Portugal. Beto. Portugal joko puntea joko nintzen Algarbea. Berdeu Lisboa bat jezu danik. Pasada, bai, tanto, Oporto eta xedanak, Berdeu. pendiente gelduzikun. Ja. Hori pendiente gelduzikun, gai gauko duen viaje gratiz. Eta Hotela eta dana. gertune noa Hombre, jotzea. Gertune. Bai. Salou izangoa, salou gertune, ose, o... Ez, en plan, Donosti, Donostire, aspetxi. Hombre, agostune oporretako tein nieto Donostire, egun pasa. Nena makina etxekin. Egun pasa. Baina, Zan en ere, plan, bakarrizuk. loikea. Loikia no, junez, Donostire, Nik urrena. askotxin, Donostire, zarautzen ez, jun loikia, Donostire. Ez, Iban? askotxin indeulo Hotel Mizata. hotelen baten. Askoitxin, nidak itxela ez. Ez. Nidak itxela ez daten, hotel batin lo. Askoitxin. Nik dudi dauket. Ni baki. Ezean, koroneko hotel hortan. Ez, nik gure ondoko eskolan. Gau pasa. Bai. Claro. Osa, nik nire viaje gertunekuna izen da, gure etxetik 100 metroa, da on gure Eixe. eskolan, Ixe. lo indet lurrien. Bai, Gela- esatezan. Gela baten. Hori esatezan, Hori izen da nire viaje importantena. Zakuki jute zineten, zaku Zakue. hartu eta loikia. Hartu zakue, eta nik nire klasien bertan, Bai. osea, egunin zier matematika Bai. eta gizarte ikisten nun, eta gauez, Bai. zakue jarri eta bertan loiken. Bai, Imagina uzema gustatzen zizten nire eskola jutia, Bai. bertan iken ulalo. Salesianuk. Hori bakarrik pasatzea nire eskolan. Ze moderno salesianuk, Oso Gau modernu, pasa. gau pasa Lazi eskolan, duten iken, neskak eta mutilek, dana batea inkluso. Horre ze pasako tezan, ongo zin tramposile moroko batzuk, Pixke da izu, bueno, tramposio, ez izu. Probando, Ai, pues ya sería una fantasia hori, Ba, ojo. Ero zi, batzuk, bueno, izu, Ez dut total. uste. Euskal ze pasako litzeko, Ni baina. monitorien itzen. Salesiana modernuk, salesiana modernuk. Ondo Oso. litzezate, Bai. oso ondo. Eskolan. Salesi berda. Irikixi itzen. Momentu hontan, Karra galzini jertzea unuke gantziko. Ez da, egun baten. Benetan, bai. bueno, ama, zure kontsultorioa, zure momentu da? Eixe, Maitaren konsultorioa. Maitaren konsultorioa. Bueno, ama, zure momentu da, nik jamen, ez dut itzik ezango, bezala gero azarrabik ezea. Hori da. Así que, lehenengo konsultia dator, cuidao, usurbiletik, amen. Usurbil, a ber. Bai. Jokin, Jokin usurbil, bitu. cuidao jokin. Haupa maite, jokin naiz, usurbiletik. Galdera bat. A ber, nik nire exakin ez nun oso ondo bukatu. Tipo Beratzekin, inusente xamarra zan, eta nirekin etan ondo portatu. Baina hain 3 urte pasadia, eta idatzi dit bapaten. Eta, ba ez dakit, nik gustengo nioke kaso, baina nola esatean exak eta beti burruti eukitziako meni dela, maite, exai erantzun mertario bai edo ez. a berrize buelte egin delako. Claro, 3 urte eta geho buelta egin da. Hombre, segun ze sentizezun, oin, behareatiken, ja, asko baldimazore distantziaute, ba, klaro, nik nixok egin gazoi, baina hondiken ez zero buru maldimao, jo nik kriston poz hartuko nun, bueltatzema. Nik uste, bueltatzi ez daula, ondo daula. Niri, interesanti dutxezat, bai, Kanto batek esateu. oportunidad bat emango nixoke. Kanto batek Ibai. esateu. Donde hubo fuego, cenizas quedan. Hori da. Hori da. Nere ustez, Nik beste oportunidad bat eman nixo, oin, igual, zuia renovatezo de parejiet, igual beste persona batek enamorau zea, ja. Hombre, baina Hiru urtin, kamillun. segun zu pertsona horrekin moztezunin, abertzatik moztezun. Hori ere, ba, eze motibatik. Hor, egon balima, adar jartzaile bat, eta adarra jarri alimeixko, Errespote faltien. eski buka alimazu, Hori da. nien nuke ja berrize konfiauko pertsona horrekin, porque igual Hori da. zarriko eskitzu, kuida. Hori da. Baino, ondo buka alimazen duten, eta pentsale mazen duten, bakoitze bere bidetik jutie, Ja, eta izu eta ikusti mundue, hori da, hori ikusti berda zeatiken lagazen beste dute pertsona parejia. batzekin braun alimazu, ja Sí. braudezu, 3 urte pasau die, eta etorri inda berrizu, haizu nik nixok ez dutik ezako. Nik, bueno, segun baldango zure renovaute, zure pareja asuntue beste persona batekin hiltzen mazea, ja, ez zea ziko berrize, lehenko gukin. Bueno, igual bai, Hombre, baina zu, guztua baldimazatu claro, asko, baina zu, baldimazatu bongo pertsona hori, bongo jokin zurbilekue soltero ongo ala momentu hontan. ez dakigu. Bai, Soltero de ondiken ez egitzeu, soltero zeitzeu. Torritzako ondera 3 urte utzizun eskie. Usten Bere, nik hartungo nuke, nik hartungo nuke. Bai, ez da? Nik posik hartuko nuke, nik posik hartuko nuke, bai, bai, Más vale ja pájaro en mano esaten bezala, bai, ez zintoz belando. efectivamente. Bueno, urrena anonimo da, ez diguna esan bere izena anonimatuen gorda nahi izen Ah, du. bitu, Jesus, baina, Pazta ere, amen. madre mia. Asko entzutego, da pazta. Bai, izu, Bai. bueno, A ver. no. Apa maite, lotza emateita kontatzea, Lotzia. baina, bueno, eske ja desesperauta nago. Beitu, nizkat 25 urte, parrandan ateatzen naiz, lagunakin ateatzen naiz, zehatzet ligatzen, baina eske 25 urtezkat, eta nikan virgena naiz. Zeitet maite, eske zeitet gaizki, eske desesperauta nago.
Nire itzat iruditzen komplejo egitzeko motibo dako zineko eta 8 urte askotzulako, eta virgen zeana. Nire iruditzen zat, bilatzen zuen parejie guztu amerlokuela zurekin. Osea, alako virgena, pentsau. Osea, Bai, nire itzat ez da komplejo egitzeko motibo. Ez, Baina gustu batekue bai. guztia autekue bere burukin. Beste pertsoni, Beste pertsoni nire guztu autekue. Osea, zuk Beste esan- pertsoni bilatzen mazu, guztu amerdu zurekin virgena zealako. Bai, zuk gustu. Bai, komplejo eduki berrin, lehen alalako biarekin hasteala, Claro, bai esan behar da. eta que no está usado, como diciendo. No está usado. Pero a veces es... idilio tiene... ¿La experiencia es un grado? ¿O no? O no. ¿O no? Nire Nik esango nuke, hor esan behar dana da, eta hemen bialo behar duen da, lehenengo aldixek izan behar dula, pertsona batekin konfiantzia daukazuna, eta esperientzixe, konfiantzia eukitzia. a lo loco, que valelen a lo loco usted es aldaiken, a lo loco. Gaur egun ez dakit. Zuk a lo loco usted dikezula, Ez dago, lehenengo aldixetek gaizketan. Lehenengo aldixeati parejekine ez dezu guztu aiken. Ni lehenengo aldixet parejekine. Baina batzuk oso guztua egin izan dira, baina eukiberozu Zaila konfiantzia. da. Eta otagozu zerren zaila mai hau, ez da jau. Otamarrekin ez dela jatzen, Nire ez da ukiber komplejo. Ez da eukiber bate komplejo. Beinez. Aizu, Nire ez da. pakitxo. Ez que alaxe da. Eta bestela dauzkezu gaur egun jugete eta jostaiu pilo bat etxien zuk zure erak. Zure buruin mateko maite. Ja. Nien ez juguete klase salie, Ez osea. daltzean jugete zalia. Ez. Nik ez. Bueno. Nik roza del cariño, ni neratik en persona batekin, bidean paisaje bat behitzen, deiz politik esaten ikude, ez dauko ni juguetin berrik. Osea, ez otea, ez? Bakutzek bere burua ematixo, alegrantzixe, posture batea, egan? Neza juguetik, una mierda. No, para mí no funciona, no funciona, ni he probado. Bueno, ba, onaxe, maite Haixe da. konsultorioa. Bai. Bueno, kuadrilla, hemen dauku salmoie. Ederra, maravillosue. Ederra, bitu. Bai. Esketak jango. Janingo dugu bukatzeko. Adi dauke, ederra. Bai, askotan jatekuek emateulako postazune. Da, Ez disfruti. dakigu diruak ematelu, baina jatekuek badakigu baiet. Disfruti. Hasiko honekin eta honengan, kuadrilla, Ederra. bidai hau, izen zoriontsu, Bai. eta, bueno, sikiera ondoko herrire jute bat zeatera, baina behitze dartu kotxio, bizikletan da. Bide. Bai, viaje izin berdu ba hori da. Konpainu honakin. Bai. Eta jazta. Hala, Hala, aio. venga. Mm.